Euskal Herriko baso zaharrenetan, oraindik askok errespetuz aipatzen duten izaki bat bizi dela esaten da. Basa jauna, mendiko jaun zaharra. Ez da soilik basoen zaindaria. Kondairek diote bere eskuetan zegoela gizakiaren lehen jakintza. Garia nola eren, larrua nola landu, lehen babeslekuak nola eraiki, gizakia oraindik iluntasunean zebilela, basa jaunak bidea erakusten omen zion. Artzainek diote hark entzuten zituela lehenengo otsoen urratxek. Eta une egokian bere garrasi izugarriak artzainei ohartarazten zien. Mugitu, arriskua dator. Bestetan, lainoak mendian arraro mugitzen zirenean, basa jauna agertzen omen zen harriartean, ekaitza lertu aurretik. Herritarrek esaten zuten, hark naturaren seinaleak gizakiak baino lehen sumatzen zituen. Eta hor agertzen da Martin Txiki, pertsonaia txikia, azkarra, gizakiaren trebeziaren simbolo. Borrokarik gabe, azkartasun eta irudimen bidez basa jaunaren sekretuak eskuratzen saiatu zen. Batzuetan lapurretaz, bestetan jakin min utxez. Eta kondairek diote gizakiaren jakintzaren zati bat hala iritsi zela gure eskuetara. Gaur, gure basoetan, oihartzun zahar bat entzuten baduzu, badakizu nor izan daiteke. Mendietako erraldoia. Gizateriaren lehen maisu. Basa jaun.